Ahí. Venga. Modelo guztiak zarete guapoak, nik pentseta dut hori, depende nok ikusten zaitxun azkenien. Batzuntzako bai, beste batzuntzako ez, depende nor dauen zuri begira. Inbidia handia dago modeloen artean, nik esango neke inbidia sanoa dauela. Azkenien bai badao inbidize, bai agitxi, nik ez dute, behintzat ez da ikusgarrize gure artien. Inoiz jantzi behar izan duzu erropa itxuziren bat, bai, egiz esan bai, baten txorimalo antzeko erropi pinostien, da, komodoen nintzen egon egiz esan. Nintzen zaganera txankleta bat eta gero alpargata bat, zaganera apur bat, esango neke ezala oso estetikoa. Eta gero bai, beste batzutan neskan erropa batzutan bai jantzi behar izan dut eta ez da oso komodo egiz izan da. Eta azkena, zer da pasarela gainean gertatu zaizun okerrena? Suertiokiot eta okerreko ez da okerrek horik egiz esan, así que hori. Listo?